zaldi gainean ibiltzera joan zineten, aterpetxean, Morgan, Olatz. Baina iritsita 6 zaldi besterik ez. Zuek 12 lagun eta 6 zaldi. Jatorrak ibili ziren, zuei. Kaka garbitzatu Ez zitzaizuen tokatu eta gainera deixenteko zirkoa armatu genuen, Olatz. Horren ondoren, zuek hain asarra zeundetela ikusita, guk proposamen bat bota genizuen. Alegia, jatorrak eta satorrak euren rolak nolabait aldatzea. Eta eztabaida segituan hasi zen. Guain zuen eskutan dago aukeratzea daukazuena gukin konpartitzea otzetzako gehatu. Ez dakit. Nik ite bali mazue beste zehose eta aiatuko gea. Nigaitik ondo. Eskenik? A ber. Baina igual, datorren astean galtzen dugu guk eta berriro satorrak izatea, aprobetxatu egin behar da. Baina puteatu gabe. Nigaitik bai, baina ez puteatu, bale? Puteatu. A ber, badazpada. Bai. Bueno, baina nik klaru jartzen dut, bale? Baina gu proba bat irabazi dugu. Baina zen proba. Bainutzik, Eta proba irabazteagatik zerbait pentsatzen bali mazu eta jukite bali madeu? Nire koña, Cabron! Ni bihar gozaria berriz maian, ere? Ahoan emango uzut nik! Ahoan emango tuku da guzti, venga! Jatorrak, direla, demostrau! Olatzek guztiaren gainetik, berdin zion gainerako uniberso guztiak zuk zaldian ibili nahi zenuen. Hor gaine apal neon, hola, a ber, eo zer gauz eskatu zazue, bueno, eo zer gauz, hori, ez, eskatzea dago ze behintzat, ingo deuta. Eta hor ikusi bihar, zer Proposamen hau iritsi zen Janire, zuek behin zaldian ibili eta gero, ez da? Nola? Bai. Zaldian gui bi eta... Ez dut entzun, barkatu. Rolak aldatzearen proposamena iritsi zela, behin zuek zaldian ja ibilita zeudeten ondoren. Bai, ondoren izin zen, bai. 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 Aitor ikusi dugu, guapo kasko eta guzti. Dotore. Naomik ere ibili nahiko zuen zaldian, noski? Edo... A ber... Jaketan bakarrik, eh? Olatz, edo zer gauzaketiko prestegoen. Zu igual ez. Sin más, esperientzi moduen, ondo, baina ez nekan hainbeste gaineko hori. Beraren gatik izan zen, masketa. Nakor Tamaia, ez zabaida bentsat ja hasi dute. Ari dira pentsatzen, zer egingo dugu? Kambio, bai, ez? Ez da, nik zaldian ibiltze hori ez da ikusten hainbesteko abentura bezala, nik genuke aldatuko... Ez da, hauen aldian, hauen lekuan egon da aldatuko nuke arazo gabe, gaina gehien bat Janiren lekuan kirola ezin dula egin, utziko nien montatzen, zerbait eskatuta. Bueno, aukera ematen baizute aldatzeko, usteko ibiltzen berriro, Ja, baina orduan asteburu guztian gu bihurtzen ginen... Asteburu osoko... Ostiraleko afari Ordu bete izango azan ere nik enuke aldatuko, nik jatorra izaten jarraituko. Amaia, jarri zu arroixen lekuan. Zu jatorra zara eta zaldian ibili zara. Orain esaten dizute aldatzeko rola. Ez dut aldatzen, ni de palo, ez. Ez da 10 minutu gaina. Baina gozarien esan duzu, baina guk ez genuen eskatu gozaria, zue sartu zineten gozariarekin, eh? Ez, nik ez dut esan. A ber, nik esaten un ordutegian gati, genekikula pixkan dola joan, eta gero ez zehola gauza handi. Jator bezala hasi ginen, ez? Zuei gozaria oera manda, ez? Baina ez esan... Eta zuen jatorra izan da, ez zinatenen jatorra gehatu gukin, ez? Ja, zaldi ondoren ja bilitazio. Jatorra izan da, tonto izan. Gu privilegio batzu... Esan pauso bat daola, baina batzutan gehatu behar da, tonto bezala jatortasuna ikusteko, ere, ez? Urrengoan duk irazten flores pelote bat ekarri, a ber zu nola gatzesen ezin ez Orduan negozioa. Hoi nik esan un. Bueno, erabaki bat hartzen dute, talde arroixekoek, eta Janire, batzuk Janire la Santa esaten diote, bera izan zen notiziaren berri talde urdinekoei eman zien. Bueno, guztiok hitz egin dugu eta ia guztiek dinote zatorrak jarraitu behar duzuela izaten. Ze, bueno, arazoa da haiek esaten dut, bueno, ia guztiok esaten dutela, ez dugula ia zer pasa jatorrak izatean eta gero igualtatuak edo tratu bat egiten baldin badugu ez duzuela beteko eta, bueno. Azkenen dena arten, igual aukeratu dugu, esatea ez, eta Janirek esan dugu, como dena beste guztik
Como bea salbuespen bat izango balitz bezala. Ez jatu gustatzen ondo geratzea baizik eta nik zer pentsatzen dudan esan behar dut. Hain jatorra bali mazeate da platuan esaten maizue, jatorra esaten da guztiok Nik gauz bat esatez, urrena tokatzen bali bada, benetan, zuek nahi dezuen zerbait itea. Eta ez baizue usten, gauz bat esate izuet. Eta ja berdintzait, dan zaldia, dan pelota, dan puentina, dan berdintzait. Izurratzen du pilo bat eta nahi berdin dit ez zaite zer pasatzen, baino urrena ere tokatuko alberez... Polikiago izen ezaketen. Eta tokatuko aitea gauzak zerraiko ez duela hain, Niregatik zaldia egiten hazen duten primeran. Baina ere ulertu bat duzue galdutzen dutela proba bat. Piskat, tonto izango litzak, gu proba irabazi eta galtzen azatzea. Ez, jatorri izango zinake. Nik uste dut Aitorrek asako etorri dela asteburuntan. Eta erabazien duelako oso asako etorri da. Jokola eta aguantatu. Aukeratu nahi dezuena, listo, aukeratu da, bukatu da. Baina baina ez gara hasiko, mesedez, pentsatu ondo. Ez, pentsatu darekoa, pentsatuta da, nien nahi zibiliko bain. Ez dakize, ez dezuena. Hola nahi duzue, hola nahi duzue. Ez da ezer pasatzen, bai, hola nahi duten, nioen ez nahi, esko bain hobeto pentsatu dut. Listo. Jazta, itzen dugu punto. Pena de, netzako pena da. Tokatze balima da zerbait, eta benetan nahi dezuena, lo que jode, Ikusiko dugu mendikan aurrera ze pasatzean. Bueno, txon. Guazen puntuz puntu. Point by point, esaten den bezala inglesez. Janire... Lehenik eta behin, gauza bat. Hala, puntuz puntu. Bai, dena azaltzeko. Haiek diote, ia guziek pentsatzen dute, niri esan didate niri zuei esateko... horrela atera zitzaidan, badakit txartu egin nuela, gero nire kidei parkamen askatu nien, egia da, horrela esan nuela. Zeatik, nire iritzia ez zelako horrela, nik esan nien, ez dakit, igual denon artean gauzak egiten baditugu, edo horrelako, ez dakit, zerbait pentsatzen baldin badugu, denon artean zerbait egingo balgenukela eta haiek saldi zibiltzen. Da, nik txarto sentitzen nintzen, nekien olatzek nahiolako saldi zibiltzen. Eta baita ere, beste taldeko batzuek ez dutelako inoiz saldi zibili, eta nekien nik adibidez asko maite dudalako saldi zibiltzea, badakit oso esperientzia ona dela. Orduan, badakit txartu egin nuela, barkamena askatu nuen, badakit iritzia taldearena dela, eta nik ere taldean sartu izan behar nuela. Berriz ere, barkamena askatzen diet horregaitik, txartu egin nuen, eta horrela esan nuen, eta damutzen naiz hori izateagaitik, baina horrela gertatu zen, eta Berriz ere barkamena, eskatu du. Han ere eskatu zizuen. Denboa mai ez du, baina saltezaten. Aklaratuta dena orduan. Argoitz! Ez, saltetzatela, Aitor, zeso gertzen du. Esan. Esan Aitor. Gauza batzuk, borraltxatu naiz. Guazen esplikatzera, bat horri. Vale. A ver, aurruneko gauza. Muntatu pelikula bat erabaki logiko batengatik kistona. A ver, asteburu erdien gutxiko pasa zan, da tratua zan. Espera, que saque. Sari. Tratua zan, ez? Momentu hortan, zuei uste behar genizuen, zalde nibiltzea, gu bihurtzen ginen satorrak, zue jatorrak. A ver, gu ez gara tontuak. Erabaki logikoa esan dezu. Erabaki logikoa ze, gu desbentajan gehatze ginen, zuei uste behar genizuen zalde nibiltzen, ze gu satorrak bihurtze ginen. Gu proba bat irabazi genuen, privilegio dazkau, privilegioekin segin egin genuen beste gabe. Errexego izango zen amabizalde jarri denak ibiltzea, jiji, jaja, baino... Hoi dena ados, eta orduan erabaki logiko bat izan bazan, zeatik geho zan. Ai, eski horta zoain eroi naiz. Esan zanean. Damutu altzinean, erabakitakoan Hola, gauza nik ulertze izuet. Ulertze izuet dela putada bat. Esan izunen, eta urrena tokatze bali madagota, ostia, horta zoan txeroi naiz. Ez altzen unoi esan. Orduan, erabaki oso logikoa ere ez da. Erabaki berez logikoa. Horregatik, nahi horrek esatezian, ez? Gure erabakia. Nik ulertu baietz, lehenengo nahi zuletzen. Ezaten da ulertzen, erabakia hain logikoa bali mada, zatik gero momentu baten esan zenun. Ostia, horta zen naiz eroi. Logikoa bali mada, logikoa da asirati bukaera. Irantzu! Iripena. Eskerrik asko. Bideoan ateatzea, Janirek esateula, danak pentsatu dezetzen, pentsatze zeinuela guk trato bat inezko ez genula beteko gero. Benetan? Ni hori ez nuen esan. Nik esan dezu, danak pentsatu dezetzen, porque go tratua ez tezue beteko. A ber, nik pentsa nuen, zuekin tratu egingo bagenuke, ez nuela arazorik zeue hori aldatzeko. Bideoan ateatzea esatezu, esan du ez, porque tratu, a ver, favor, ez tezue ikusi. Tratua ez zenuen beteko, esan dezu.
A ber, eske, nik esan nuen, ia guztiok pentsatzen zutena, irantzu. A ber, zeatekanik ez nuen nire izena esan. Nik hori ez nuelako pentsatzen, horregaitik hori esan nuen. Beste gandik egon nintzelako izketan, bakarrik hori. Baina, zu bideoan esan dezu, danak pentsatzeu ez ez, porque geho tratua ez tezue beteko. Ia guztiak pentsatzen dute, hori bakarrik. Tratua ez teula beteko. Bale, baina haiek ia guztiak pentsatzen zutelako, ez neban nire... Baina, galdeu indeta hori esan dezun. A ber, hasiko naiz. A ber, hau ia irakiten ari baldin bada. Pentsa momentu hartan, zalditegi hartan, korta hartan, sumendia nola piztu zen, erabakia eta gero. No me agrada. Baina zaldi gustatzen zaizkio. Baina hori ipia gustatzen zaizkit eta netzako hau zan, opari bat eta. Bueno, haizu beraien aukera da, baina netzako gordea geratukoa, osea, eske. Benetan nik uste dut espero genuela behaiek gugan, zekatena pixka konpartitu idea, ez? Geratu zue erabakia, eta esan detenen, jo, eta alrebes pasatzen danean, esan, jo, hortazen naiz eroi. Horregatik esan dut. Ez, baina nik lehenago pentsatuet, Nik lehenago komentaudet. Pena, kristona. Nik uste, mendekurik onena dala zuek sentitzea nik ze sentitueten, gogoa zerbaititeko, ezin dezuin, eta zure taldekidek bazizu ematen aukera iteko. Hoixe. Eta disfrutatu zuen aberat bizia. Olatz, eta zu aldrebes aldatuko zenuke? Nik nere... Zuregatik aldatuko zenuke? Nik egingo nuke. Bai. Bai, nik esango nuke, neregatik utzi berdintzait. Guk ez deuin ez kalte iteko, ez iteko erabakiet hartu hartzan. Guk pentsatu dugu egokin izala. Kistola una die, baina horrengatik txoak egungatik ez dut espero ume txiki bezala hasiko dienik. Apunte, baina hola, etxando letxez. Zi, leku pixkat olatz. Ipurte handixen barra zakat. Kabituko, bea, bidok. Apunte, zein apuntea? Apunte bat hor, komentaioa esan detenean nik utziko nukela, gero horrek segidan, zetorren, baino, nire taldiak pentsatze balin bau, ezezkoa, ni taldeakin noa. Osea, hola izan zan, hoi ez datea, ni talde bat naiz, eta naizta nahi nire opinioa eskatu, nahi igual izango zitzaitela, baina ni taldeakin izango nintzen, ni taldean izango nintzen. Hortan ados, eta orain ere galde da, olatz. Bota. Zu Ibarrakoa zara. Bai. Egia erantzungo diazu, seguro. Ikusikoet. Ta Ibarrakoa izan da neska zintzoa izan zara gaina. Benetan, aldatuko zeniek errola hauei? Bai, momentu hortan, alderantzizko kasua izan da, zu bai? Bai, momentu eta pasako zinateke satorri izatera? Bai. Benetan? Bai, momentu hortan, bai. Baino, badakit nire taldian, agian erabakia izango zala orokorrian ezet, eta ni behaiekin egongo nintzen, nahiz ni pentsatu ezet. Nik nire erabakian gatikan ez nuke aldatuko, osea, taldean erabakia orokorra bali bada, esango nuke, taldeak erabakiu, hau. Baina zuk aldatuko zenuke? Ni momentu hortan bai. Aitorrek dio igual ezetz. Ba, nik momentu hortan bai. Arrazoi emateko, esan dut talde guztiak lukela aldatuko. Gure erabaki gola izango litzek eta arrazoi emateko ze. A ber, ulertzen nahi dut, nik esan dut, nik neregatik bai, baina taldean, ni talden barrenen nahon bezala xe, erabakitze balin bada, ezetz? Nik ezetz esango nuke, eta nik esango nuke, ni bai, baina ez nik esango nuke, ez, eta puntu. Julen, hoi ikusin berko nuke, aurrenengo gauza. Baina ni nahiet pixkat tentsio hau baztertu, eta irudi horiek ikusten, nahiet komentatu hori, Argoitz eta Olatz juntu asko ikuste ditugula, ez da, eta adin kontua izango da, feeling asko daon, aprobetxatzen biolina daudela, tirapu garrita, oso apropos, ez da git. Tirapu! Orain gehiago jartzen ari zaizkigu orain biolinekin gainera. Bai, ni uste hori dira ipatzekoa dela. Asko ikusten ditugu bi hauek juntu. Hombre, elkarrondo ematen gaelako. Vale, hori zuen autika nahi nun entzun. Aina rarua da. Ez. Nik uste dut, oain momentu jusien agertu dala, ez? Zeren, ni benetan, oandikan pentsatzeetan talde bat gaire ala, ez? Eta, baino, oangon pasandian gauzekin, ja nabaritzen da, pixkat, nola baite programak giteula gu pixka bastartu, ez da, bueno, beak damutu indie, zeatik, ni pentsatzen nun bat, dano bakau hemen pasatzea, kriston de puta madre, zagizer, baino, ez daki, momentu batean, zea bat, desizio bat hartzea, ez, eta oso itxusia getzea, eta, bueno, nik uste dut benetan, osea, pese a todo, osea,
ni igual programako hain gauza asko nazai. Lasai. Igual, bere abantaila dazkatela, bai, baina nik uste dut, hoi, abantaioik ere konpartitzen baldin baituzu, osea, hori da idilikoena, ez talde idilikon gertaliteken politena. Eta hau txinda, pitxin bet, besterik ez. Horregatikan, amurra sortzen zitzaion, baita ni eta horriek eman zion, negarritxeko gogoak olatzi, zeatikan. Ba, denak egun, sentsazio hua, cabrones, hostia, zeatikan ez, hoi besterik. Beraz, ja, banaketa bat badago. Ez, baino ikasten nahi geha, bai, pitxin bet, igual ikus daiteke hola, osea... Nakor, lortu duzu, Argoiz nervioso gartzea. Urduri da, Olatz, beste apunterik edo... Ni lasaina, horrekerra honean, bai. Aitorri txokala bat emango altzen nioke. Horre, arazoi gabe. Bai? Venga, txabara bat. Toda su bizkarra jarri temate izin,